azken 20 urteetan edo 30 urteetan, pues galdu izan dira langile publiko pilo bat eta denak udaletxeak dauka pues pribazitatuta eta orduan ez. Oso zaila da guretzako eskatzea langile publiko bat, adibidez, estenatoki bat montatzeko, ze udalak esaten du ez da odela holako langilek, pues adibidez, anitzetako zerbitzuko langileak ez daudelako, ez direlako existitzen udaletxean. Dena dago, pues enpresa baten bidez eta orduan hori sartu behar da pliego batean eta orduan horretarako itxoin behar da urte bat eta hola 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 eta orduan esaten dugu pues zerbitzu zuzen hori galdu dugula dagoelako dena enpresaren bidez azpi kontratatuta edo. Ba, adibidez, bueno, esandakoa erraldoienan, sexu protokolo eta horrelako gauzetan ez ditugula hainbat gauza esan, azpiegitura horiek esan dituena eta gero azkenean, pues adibidez, tontekiri bat da, baina guk azkenean ez gara langileak, orduan behar badugu argia eta ez dago norbaitek erakutsi behintzat egin behar digu hori jartzen. Horregatik hori aipatu dugu erraldoiena hainbat gauza azkenean traba horiek oztopatzen dituela asko Bolondres moduan egiten diren hainbat ekitaldi. Nik uste erlazioa gutxienez normala izango dela eta hori ja ikusi da azken hilabetetan pues izan ditugun bilerekin eta hitzarmenan ere bai. Bide berean jarraitzea, behintzat badauzkagu bilerak entzuten gaituzte, kezkak apuntatzen dituzte eta ematen digute kontrapartida hori, ez? Esan duena Josu lehen, pues orain badaukagu komuna jartzeko eta holakoa jartzeko daukagu dirua eta baldintzak. Bueno, batezera gure artean mantentzea harremana, ez? Ikusi zen, bueno, lehen plataforma Gora Iruña ja desagertu zenetik, ikusi zen beharra zegoela eta auzoak plataforma existitu behar zela, batezere gure artean egoteko harreman bat eta azkenean deno daukagula helburu berdina, ez? Eta da gure auzoak eta gure kaleak pues bizirik mantentzea. Ia da beti garelaren da bizikoak ta ja urduri ta prest. Euriaren espero baina.